Bat, bi, hiru, hainbat liburu eta kuaderno motxilan sartuta. 9 kiloko pisua ere eramaten dute Sorbaldan gazteek. Eskolara zamarik gabe joateko aukera bat dute Sarriko Unibertsitateko 6 ikasle hauek. Liburu elektroniko bat da eta bertan klaseko ikasgai guztiak sartzeko aukera izango dute ikasleak. Liburuz betetako motxila ordezkatuko lukeena tablet berezi hau da. Beraiek diseinatu dute, 2 pantaila ditu. Bata adibidez irakurtzeko eta bestean edo etxeko lanak egin, edo apunteak hartu, edo interneten sartu. Eskola hasieran Euskadin bataz beste 927 euro ordaindu behar da ume bakoitzeko. Eskolako material osoa barnean duen tablet honegatik berriz, Rondaria 430 euro inguru, plataforma batetik jaitsitako liburu guztiekin. Hori bai, hurrengo urtean liburu digitalak bakarrik ordaindu beharko lirateke, antza paperezkoak baino askoz merkeagoak. Lehen hezkuntzako 5. mailatik hasi eta DBH-ko 4. mailako ikasleentzat izango litzateke tableta. Nosotros lo que queremos es adaptar a los estudiantes a las nuevas tecnologías. Sari bat ere irabazi dute ideiari esker, orain finantziazio bila dabiltza.